bazen, rezaba zuena, eta sartu zen zulo batean barrena. Zuloaren barruan botila zegoen, Alizia trago bat handik egin zuen. Alizia hasi zen orduan txikitzen, eta zeraila baten zulotik pasa zen. Etxetxo bat zegoen, ta bera begira, sartu eta joan zen sukalde erdira. Platerak zeuden denak ezberdinak dira, gozeak zegoenez hurbildu zen mahaira. Lader batetik janda, ze sorpresara, handitzen hasi eta teilatua traba. Alizia hartzuen beste platekada, berriro itzuli zen bere tamainara. Hankarta soldaduak zeuden aurkitzeko, erreginaren lore denak margotzeko. Erregina baizenez buruak mozteko, margotzen ari ziren ez konturatzeko. Zela izan zuten entzuteko, larozak moztearen buruak kentzeko. Esan zuen orduan Alizia hasteko, eta agindu zuen burua mozteko. Iesariatu zen korrika primera, harrapatuko zuten beldurrez augeran. Bera putzen zuen ahal zuenera, eta atera ziren soldaduak eban. Bihotzeko